Arratsaldeon. Arratsaldeon. Martxoko udalbatzari hasiera emango xeu. Arratsaldeon bertaratu izaten da noi eta azken hilabetietan esaten duen bezala etxean edo etxetik edo zaudeten tokitik jarraitzen sosten hori ere, arratsaldeonak. Udalbatzan 4 puntu izango ditugu. Akten onespena, aurreko udalbatzaren bilkuraren akte ukiko du lehengo, gero ondoren bigarren puntuan dekretuen berri emango deu, eta udal jardueran inguruan kontutxo batzuk esan. 3. puntuan ukiko deu zinegotzi berri baten kargu hartzea, eta gaurko saioa amaitzeko erregu galderak eukiko itxugu. 4 puntonek garatzen hasi aurretikan, gaur tokatzen zat bi aipamene etxia, batetik udalbatza ontako kide izan zan, bi legealditan, 8 urtez kide izan zan, Pedro Alkorta doiztu atzo zendu zan, eta bestigabe, pixkate haren gogoratze bat, ez da. Ez dut uste hemen, igual baten bate, baina ez genduen ezautu udal jardueran, baina, bai ezautu gendula herriko jardueran, ez da, eta batez ere sokatira taldiai lotutakuan, eta dudik ez, Pedrok eta bere taldiak lan handi zintzeuen, oandala markada batzuk, gure herrixan izena mundu guztian barreiatzen, sokia itiraka, eta bestigabe aipamen hori ibitzentzat egitekoa zala ez da. Eta bigarren aipamena baitxare, ez udalbatza ontako kide izan zalako, baina bai gure kide den hainize azpiazun aizpa zendu zalako atzo, Donostian gertatutako istripuan, eta pixkate hainizentzat ere gure bezarkada eta gure doluminak ez da. Hainizei da bere familia osua inuski. Orduan, beste zozen ere zuen esan, baina bestela zingo gea udalbatzako puntuakin, eta dakau lehengo Otsailean 25ko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta, Jose Angel, Inigo, ondoren, bigarren puntuan udaleko erabakitak udaketaren berri emateko, ohikoa deunez, alkate bazpenetatik hasiko gea, 29. 50. artekoak dakauz, eta, pixka dakan eragina itxio bat atea den neuk, nire gogoz, aurreko udalbatzan komentatu gendu moduan, haizeak utzintzion zinegotzi zatiai, eta arek tokiko gobernu batzarrian zakan tokisa, Rubenek hartu zuan, da horren izendapen horren erabaki bat, bazpen bat, eta horrek ondorixo hori dakalako ezta. Eta ego bestia jadia, pixkate jarduerakuak edo zen kasutan, ikusi badazue, beti esaten du moduan, horrek ordoz da argibideik edo biharri izan ezkeo eskatzia. Hirigintza alborreko ebazpenetan, 18. 33 arteko ebazpenak eman dia. Danetatik pixka bat, ez da, obra behimen txikisak, eskakizunak, honen inguruan eberdin, ze balin bakazue eskatzia. Eta azkenik 3. ongizateko ebazpenen zerrenda, oanguan izan dira 8. 12. Ez di asko, baina betiko askotan errepikatzen duguna, eta honek ere beti ezateu, nik uste aipatu egin genduen, eta nik uste lanketa zitsa dagoela, baina hilontan ere 5 ebazpenetatik 4 izan dira desgaituentzako aparkatze txartela. Eta horren txartel horren inguruan enbieu jarraipena, errolda egin da egongoa, baina erroldaren jarraipena eta asko ematen dira. Asko ematen dian horren jarraipen bat egin beharko da, ezta?
Baina, hontan ere, hori, 5-lau, ez dut dudan ipintzen, eta ematen badia, bihar dialako ematen dia, baina, bueno. Eta horretxek, zeak, ebazpenak. Udal jardueran inguruan, nik lau puntutxo bai jaso ditut, aipatzeko. Batetikan, hau lehendik ere egindako kontu bada, eta gaur, igual hartzen dugu beste indar bat, ez da komentario honek ere, baina gabiltza, eukideu pare bat batzar, Gipuzkoako zuhiltzaileen arduradunekin, kezka konpartitxu bat daualako, eta kezka konpartitxua da herriko alde zarra. Eta alde zarrak dituan arriskuak eta arazuak behaientzako, ez da. Eta, hortan lanketa bat eintzan oandal urte batzuk, eta hori nahi dugu berritxu, eta hartu dugu pixka mutriku eta beste alde zar batzuk ere bai, eta pixkat dedikazio berezi bat nahi diote jarri, egon noiz ere, zehoz egratzako balitz ere, errazo eukitzeko behaien lana eta gure babesa, ezta? Eta, hori garrantzitsua izango da, Gero bestetik, aldundisekin ingendun ondartzetako lehenengo bilera, iaz ingendu zen dozen, harri bat bilera bai, ingoen zen, eta pixkatu dia prestatzeko lanetako, eta egiz esan, askotan espektatibak eripintzen ditugu, geuk, askotan sortu ere etxen ditugu guk, baina beste batzuetan hartu etxen ditugu, eta ondartzen kontu hontan ere hartu gendu, pixkat espektatiba bat edo asmo bat, laguntasuna edo torreko zitzakula, eta gero azkenian bueltaka izan zen, urterokua, baina bide harkatuta, ez da. Baina, elkarlan hortan, bai diputazioekin, bai beste herrixekin bileraketetxia beti izaten da aberatza, bestik ezpada ere, arazoak eta konpartitziak eta askotan konponbidietako edo aukerak edo bidiak erakusten ditzuelako, ez da. Lehenengo bilera indeu, eta, enbendik eta temporadia aztendan bitartian, maiztasunez eta elkartuko ea, eta berudia, zela datorkigun, iazko esperientzia hor dakau, eta ikusiko dugu, nola heltzen zaio. Hirugarren puntu bat dakat, hau pixkate zea da, jobiala edo jai girokua, jakin gezue, ikusiko zenduen donuzkeo, errealak, juntzan hastian, hola tita izan zan gauza ustekabeko bat ere esango neuke baiet, egun batetik besteako zea, Gipuzkoako herri daneta zuzendu zan, Gipuzkoako herri guztien banderak Sevilla eraman nahi dituelako partidu garrantzitsu hortan jokalexak bakarrik ezoteko eta herri oso baten babesa sentitzeko, ez da? Eta, besti gabe, gure banderi eramantzeuela, eta nengo gehala, Sevillan bultzaka. Batzuk penaz, batzuk Bilboi bultzetxian eko leueke, baina, hor, herri mugako herri zen gorabedak dia honek, ez da? Eta horren ekarri ziguten realaren bandera, eta eskatu ziguten, balkoian ipintzeko, eta ipiniko deu, finalan zetan, ez da? Aurreko gunetan. Eta azkenik, eta gai jai giroko gai batetik, gai gogorrago batea, ez da? Eta da, Zumaiatik ekartzen nahi dian ondarran inguruan, komentatzia, jaso gendula aurre izan zen bapateko abisu bat, izan zen aurreko hastian, azken atzalde baten, hau da, ostegun goizian jakin gendun, eusko, hori da, baixekoa jai izan, ostegun goizian jakin gendun, astelenian, azteko asmua zakela, ondarre ekartzen Zumaiatikan, beste gabe jakinazpen bat izan zen, eta askotan esaten duguna, eta danok dakiguna, bintzat mai honetan, ez da, itxas alde hori, ez da gure eskumenetan sartzen, eta guk hor
iritzia beti do ematia, ez da, baina hor guk parte hartzia oso gaitza ezin esku espada, ez da. Edo zen kasutan, bai herrixan jaso gendula, batez ere portuko erabiltzaileen aldetik, kaletik edo, portuko jendiak eta ere bai, ez, baina herritxarren gandik ere jaso gendu nolako mezu bat, ez da, udalak ere parte hartzeko, eta hori gehatuen behar dela, eta idatzi bat egin gendun, edo, udaletik bideatu gendun Jaurlaritza, pixkat herritxan dagoen kezkia edo, biztu zan kezkia agertuz, kezka hori pixkat abuztuan ere sortu zen, eta azkar esan da, hiru alderdi ikutze ditu, bat ingurumen aldekua, ekartzen dan ondar hori, zelako ondarra ite dan, eta gero botatzen dan tokixan inguru horretan ze eragin sortzen ete doan, ezta? Bigarrena, Jesus, segurtasun aldetik, erabiltzaileak, nik beti ez dute, nik ezin detelako baloratu hori baina, bertan ibiltzen dira zenak eta bintzat zentzazioa dakae hor korrentak eta aldatzen nahi diala, eta olatu apurtzeko modu, eta sarrera hori, horren berri ere eman gendun, eta hirugarrena, herritxa, ez da izue, baina nik alian asko entzun dut, ez, toki ezberdinetan, jende ezberdinai entzun izan dira, zergia, kostaldeko zaborte gisa, horlako sentsazio edo sentipen hori, ez da? Laur esan da, horren berri eman gendun, eta gaur jaso dute erantzuna Puertosetik, eta abuztuan bezala, asko laurretuta, baina adierazten digute, ez daualak kezkatzeko motiboik, ekartzen nahi dian ondar garbisa dela, aztik eindako jarripena eta azterketak ala esaten duela, eta behaien aldetik ez dauala bate zalantzaik hortan, erantzi dugu txosten bat, fede baten ez dut iriki handik, baina, ordo. Eta bestalde batetik, hori, segurtasun kontuan eta olatua apurtzeko eran aldatzen nahi dala, eta nik hori mollako jende gintzun dio, nik ez da izela apurtzen da, olatua. Lasai joteko, eurak indako batimetria neurketak eta gauzak, berramatzen duela horko ondua eta ondo dauela, eta ekartzen nahi dian 3.000 metro kubiko ustete aipatzen zuela udan ekarri zianak eta oain ekarriko diazenak, horrek ez duela itxasondua ze aldatzen, ez da, horko onduan alturak eta ez duela. Eta, guk agertu genien herriko Vox Populi edo zauena, eta hori eman digute, eta hori trasladatu beharko dugu herrisai, ez? Baina azkenian sentipena da pixkat hori, ez? Beti mutrikura, ez? Eta horren aurrian udalak guk nekez aldeuen herritxarren iritzitik arutzu, ez da? Espagia azten batimetria azterketak eta ingurumen azterketak eta ez da gozkigun gauzak etxen azten espagia, gutxi geixo eukiko dugu iritzi hori baino. Bai esaten niola, zuzen daixai, udalak pixkat bere etxentzoala herrixan bizidan edo herrixan zabaltzen nahi diazen komentaixo horrean jaso eta traslada gutxen gendula, ez da? Azken baten, erakundien arteko harreman hortan, iruditzen zat gu izan behar gala zubi moduko bat, Jaurlaritza urruti dauena, mutriko harren gandik, hain urruti dauen erakunde hori, bitarteko bat izan behar gea, baten nabotza eta bestian mesua hori biltzeko, ez da. Hori posizio txarra, ze tartien ipintzen da nahi, azken nian danak ematizue, aurrekoak eta atzekuak eta goikuak eta bekuak, baina nik uste gure posizioa hori izan behar dela pixkat, gai hontan, zoitxarrez, aieukoa abuztua, eta beste barko bat okatzen bada, berriz ere etorren goia. Horren aurrian ere, gure adierazpen bat eta
trasladatu behar dugu eta horretan ari geha, ezta. Urrengo baten ere, ez dakit gauzak hobeto azalduta edo lehenuo edo ez da izan behar dan, soluzioa. Baina egiz esan bai dauela herrixean sortzen nolako egon ezin bat edo protesta gogo bat, ezta. Eta horretxek, beste zoze aipatzeko gendukan, aitorrek gai? Bueno, esan udaletikan gabiltzela lanian, mugiment kirol txartela edo kirol mugimendu txartela. Azkenian hau da, proiektu bat martxan hasi dela, bai, eta aukeria Euskal Herri mailan ja herri batzuk ja programa honi atxikitu dira, gutxi gora bera, azken datuen arabera 56 herri zian, eta honek ematen doan aukeria da mutrigun bazkide txendan pertsonia, bai, aukeri eukiko deu, beste, lista hontan atxikitu dian herrixetan, kirola doain etxeko aukeri eukiko. Adibidez, ni mutrigun bazkide txenai, bai, eta adibidez Eibarren oilanian, o Eibarren dakagogua kiroletxeko, aukeri eukiko noan, Eibarreko kiroldegira jun, hori bai, kiroldegi bakoitza beha definitzeu, ze ekintzetan aldan parte hartu eta ze hortutu izan, baina eukiko zoan aukeria, kirola doain etxeko aukeria. Egu ikusteko hau gauza potentia dela, bai, orduan, guri ideia da, mutrigo herrixa atxikitzia lista honta, bai, eta apieletikan aurrea, zerbitzu hau ematen hastia. Erki, esan dakoek esan da, 3. puntuan sartuko ea, eta 3. puntuan berriz ere gogoratuko deu aurreko hilian aizeak bere uku aurkeztu zuela, beraz, aizeak utzitako aurki utza betetzeko Euskal Herria Bildun zerrendan urrengo postuan zegoen Jon Aberanek ere uko entzion, kargu hartziai, eta zerrendako urrengua urkiri Antzola zan, eta da, eta gonbidatuko dut maira etortzeko, eta idazkarixak bere lan egingo dugu. Batera ezintasun buruzko aitorpena egin du, eta ondare ondasunei buruzko aitorpena ere egin du. Baita ere jaso dugu bere kredentziala, Junta Elektoral Zentraletik, Madridetik, eta, kargua hartzeko, zin egin behar du. Irakurrikoet eta ondoren erantzun. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zure kontzientziaren eta ohorearen izenean zinegotzi karguak sortuko dizkizun bete beharrak zintzoki beteko dituzula indarrean dagoen ordenamendu juridikoari leial izan da? Hitz ematen dut. Honen bestez, ja udalbatzako kide guztiok ere berriz ere 13 batzen geha. Eta ongi etorrian eta animo. Asko. Baina enposkada bat ingo jotan nahi. Ez da gitxiz batzuk egon nahi dezu zen nahi, Baina kanpentzauta. Baina hori zeiatuko gehala herritxarron ahotza udalian kontutan hartzen, nire kasuan gazterixan ahotzakin gazterixaken ibiliko nahi, eta euren kezkak eta euren alternatibak eta zeintzu dian, hobetzen saiatuko geha. Suerte honena. Oso ondo, honen bestez horretxe zian udalbatzako gaixak eta maitzeko erreu galdereta pasatzen geha, Angel, Inigo. Gure taldean izanean,
Errepublikako egunaren inguruan hausnarketa bat irakurri ingo dut. Bueno, gure udaltaldea, berdeak gehi independienteak, azken aste hauetan saiakera bat egin du datorren apirilak 14ean Errepublikako egunean, 80. urteurren omentzen den egun honetan, Mutrikuko udala ekintza puntual eta simboliko bat burutu zezan. Gure eskaria, egun horretan Errepublikako bandera ipintzea udaletxeko balkoian. Ekintza hau aurrera eramateko planteatu genuen oinarrizko euskarria, garaieietako Saturarango emakumezkoen gartzela pairatu zuten emakumei nolabait omentzea. Hain zuzen ere, gartzela hau Errepublikake nolabaiteko lotura izan zuten pertsonentzat bideratuta baitzegoen. Azaldu digutenez, arrazoi ezberdinengatik ezin izango da aurten honelako ekintzari burutu. Arrazoien hauen artean lanketa sakonago baten beharra. Gure partetik, modu xume batean eta udaletik aparte ekintza bat aurrera eramango dugu egun horretan, apirilak 14ean. Datorren urteari begira, azpimarratu nahiko genduke, aktan jasota egon dadin, berriro ere aldarrikatuko dugula Errepublikari lotutako omenaldi baten beharra. Espero dugu gudenon artean, adostutako formato batean, gai izate hau aurrera eramatea. Inolako erabilpen politikorik eman gabe. Hainbat, arrazoien artean, Errepublika bere gabezi guztiekin demokrazian oinarritutako gobernantza bat izan zelako. Gerra Zibilaren ondoren galdu zena hurrengo 40 urtetan zehar. Sinismen ezberdinetako pertsona askok bere bizi eman zutelako gobernantza hau defendatzearren. Gure herri ondoan, Saturaranen, Errepublikarekin eta emakumeekin erlazio zuzena izan zuen adibide bortitz bat dagoelako. Eta gure eskualdean, hemendik 20 kilometrotara, Ibarren, aitzindari izan ginelako Errepublika aldarrikatzen. Hori. Honen bestez, gaurreko udalbatzaren saioa bukatutzat emango deu, eta saioa bukatuta publikoan